Txoria Hodei artean saiakera liburua idazterakoan zortea handia izan nun eta 35 pertsona elkarrizketatu nituen, gaina horietako asko EITB-en ardura postuak bete zituztenak bere garaian, edo momentu hortan bete zituztenak, eta ateak irekita izan nituen eta zorte handia izan nuen egin nahi nituen galderak egiteko aukera izan nuelako, eta hor gero noski editatu behar da eta elkarrizketa horietako guztia ezin da sartu. Sintesia egin behar da, kazetari guztiok egiten dugun moduan, baina hor bintzat 35 horiek gelditu ziren liburuan. ETB-en inguruan, segurazki gizartean iritzi oso desberdinak egongo dira, eta batzuentzat izango da bere telebista eta bertan kirolak euskaraz ikusteko modu bat. Beste batzuentzat geldituko da iraganean zerbait lotuago sentitzen zena, Gauero Goenkale edo beste telesail bat ikusita disfrutatzen zuena euskaraz eta batzuk galdu egin dute, nolabait ere atxikimendu hori. Dena dela, gaur egungo testu inguruan oso zaila da, ETB-rentzat ere, herritarrengana iristea, eta asko ahaleginduta ere eta gauzak oso ondo eginda ere, zailtasunak nabaria da, ze eskaintza ikaragarria da. Telebista kate asko daude, plataforma asko daude, interneten eduki asko dago, sakeleko telefonoak ere konsumo asko jandu, eta beraz ETB-ek baditu zailtasunak, baina nik behintzat eskatuko nionkena ETB-ri da euskarari lehentasuna ematea eta estrategiak egitea euskararen arabera eta ez gaur egun ikusten den bezala ETB biko eduki batzuri ematen dietela batez ere lehentasun. EITB-ek baditu hainbat irrati eta telebista, badira dagoeneko 53 urte zerbitzu publikoa ematen duna, eta 1300 langile ere baditu. Langile horien lanari aitortza eman behar zaio, baina kontuan hartu behar da baita ere, badirela ekoizte etxeetan lan egiten duten langile batzuk eta egoera baldintza okerragotan badaudela. Duela gutxi adibidez, elkarrizketatu nuen kazetari bat, Mikel Egia, eta kaleratu egin zuten urte batzuen ondoren sakeleko telefonarekin kronika egiten ibili ostean, esan zuena ez zuela horrekin jarraituko, eta orduan kaleratu egin zuten ekoiztetxetik. Lan baldintza oso txarrak dituzte batzuetan, ekoiztetxetan ari direnak, eta aldiz badaude 1300 langile EITB-en askoz baldintza honetan. Beraz, zerbitzu publikoa denez exigitu behar zizkie hainbat gauza, baina baita ere exigitu beharko litzaioke talde publikoari azpi kontratatuta dauden ekoiztetxetako langileek baldintza honetan egotea. EITB-ren etorkizuna asmatzea ez da bat ere erraza, streaming plataformena ere argi dago ezetz. Euskara bizi baldin bada eta herri bezala etorkizuna baldin badaukagu, irrati eta telebista publikoak eta euskarazkoak behar ditugu, eta horien inguruan estrategia sendo eta integral bat behar da, eta baliabidea jarri behar dira, baina baita ere kudeak eta zorrotz bat behar da, eta argi dago sortzailei eta aukerak eman behar zaizkiela, eta gero eta telesail gehiago eta fikzio gehiago euskaraz egin, are hobeto humorezko programak ere beharko ditugu, ze momentu honetan ETB-ek badu programa bat humorezkoa ETB-bin gaztelaniaz eta euskarazkorik ez dago. Horrek ere eragiten du hainbat kontu. Primeranen badago limbo, baina ETB-en falta dira euskarazko hainbat formatu, eta pixka bat EITB-koek ere etorkizunean lehentasuna jarri beharko lukete ahalik eta formatu gehien euskaraz egitea, fikzioa noski, baina beste gauza batzuk, eta gaztelaniazkoak badaude munduan barna milaka plataforma eta kate gaztelaniaz egiten dutenak, beraz euskarak beharko luke lehentasuna.